garrantzitsua da, puntuak oso garrantzitsuak dira, batez ere Alavesentzat. Emaitza honekin berdindu egingo luke sailkapenean, Eibarrekin eta Mirandesekin lehenengo postu horretan, baina bihar jokatuko dute Manis Mandiola eta Pousoren taldeek. Partida bat gehiago eta 59 puntu sailkapenean Alavesek. Baina oraindik ez da bukatu, minutu batzuk geratzen dira, ea zer gertatzen den. Galderrek atzera, Moranek atzean utzi du Santa Maria. Honek luze, Igor Martinezen bila, azkenean Iban Malonek kontrolatu du. Urrundu baloia berriz ere zurigorrientzat. Moran, beste aldera eraman du, ondo. Albizua, erdiraketa. Salcedok moztu. Galder Zerrajeria gauza bera egindu berriro baloia gora. Igor Martinez iritsi zaio beraurrean Calderon, atzera eramandu baloia Igor Martinezek. Eneko Bobeda galdu egin du Indiano kontrarasoan. Indiano jarraitzen du baloiarekin, Geniren laguntza du. Horra Genik atzera. Calderon. ¡Por la banda, por la banda! ¡Geni, corre! ¡Vete, Geni, corre! Alvarez Tome entrenatzailea, baloia zurigorrientzat. Haze audioa daukagun gaur, Juanan? Alvarez Tome horrela entzutea. Gainera juegatela esan dio argi eta garbi, eta gero beste bat emate Geni ez dagoela, lekuzkan pozegoela. Bai, Calderon ez da sartu. Nik uste Calderon ez duela irakurtzen ari zer egin behar duen, ez? Aldaketa bat izan da, bera atera da baloia jokatzeko eta bat ze baloia daukanean atzelarien bila joateko. Eta ez gauza bat ez beste, ez? Eta dut izait hor asko galdu du, ez diola esertxore eman taldeari. 3 minutu luzatuko dituzte. 3 minutu beraz, partida bukatzeko. Ondo dago. Entrenatzaileek horrela entzutea. Baita Marrazaina ere. Bai. Neska, gaurko honetan, Marrazaina. Eta horre paia. Zaina di, ez? Suplenteari. Monterori. Txartela. Luzapeneko lehenengo minutua hortxe joan da, Aulkikoak parrez. Zer gertatu edo repaiarekin. Baloia jokoan da berriro. Urko berak baloia zapaldu. Azkenean atzera egin du, erdirak eta orain. Kanpora bota du Salcedok. Albotik aterako du Bilbao Atletikek. Eta ia beti bezala Lezamako partida hauetan golpat edo golik ez. Bai. Uste dute 13 partido golik egin gabe Atletikek, Asko dira. Gol gutxi hartu bai, baina gol gutxi egin edo bai. Urko! Animo, va, está, 1 minuto! Aulkietan orain saltxa, Zia, hundia, esan partidua garrantzitsua zen, batez ere Gasteizko taldearen zago, Alavesentzako, ez? Atletikentzako hain garrantzitsua ez da, ez? 40 puntu ditu, eta lasei dago, konpetitza garrantzitsua, baina, bueno, exigentzia asko, ematen du pik esanoa bada, hoela, ez? Eta, bueno, horrek bizitasun puntu bat eman dio partiduari. Ritmoa izan du, gauzak, aukerak izan ditu, bi aldetan, bai alde batean nahi bestetan. Eta golik ez, askotan bezala Atletik ikusten etortzen ganean, gol bat edo golik ez, eta hori da. Etxebarriak urrundu du, Alainak buruz moztu, baloia gora, Indiano ez da iritsi, Atletikek urrundu Urko bera, buruz ikutu du Urko berak, eta... Eskateko adelante. Bai.
oso haserre Alaveseko jokalariak Urko berarekin. Ander Alaina lurrean geratu da, jauzia egin duenean, ea Marrazainak zer ikusi duen, zerbait esan dio hor, epaiari. Ez errez. Odoletan da. Hor da Urko bera. Ander Alainak Nik uste bukatu dela. Utzi egin beharko du momentuz, odola baldin badu, odola kendu arte. Zuten duzu, Nik uste alboko sake ateratzen duenean epaileak bukatu ingo duela partidua eta horretan gelditu. Pakea. Bai, nik uste dute. Urko berak izan ditu, horrelako biru jokaldi. Lurretik ostikada bat airera botatzen ere ikusi dugu. Bara, tentsioa. Atera du alboko sakea. Bederatzi jokalari ditu orain Alavesek, Salcedo hartu du Alainaren leku atzean, bitartean, baina kontuz, eta orain. Bukatu da partida, bukatu da neurketa golik gabe. Eta bukatu da tensioa. Bilbao Athleticek huts, Alavesek huts, puntutxo bat, beraz, puntu honekin 59 izango ditu, Mirandesekin eta Ibarrekin berdinduta. Une honetan Alaves, Juanan, hortxe lehia horretan jarraituko dute, zer egiten duten hauek bihar, baina... Ez azkenean Alavesek jarraituko du lehia horretan, ez hemen puntua garrantzitsua zen, ez galtzea oso garrantzitsua beraientzako, oin berdinduta lehenengo posto